Kaixo, zer moduz? Bueno, bideo honetan azalduko dizuet nola egin dezakezuen artelanei buruzko taldeko lana. Gogoratu, taldekide guztien artean, lau arte estiloko edo lau garaietako artelanak egon bar direla. Minimo lau beraz. Gehienez, ez dago toperik, baina gomendatzen da 10 ateratzeko, estilo bakoitzeko 3 egotea. Pintura, eskultura eta arkitektura estilo bakoitzeko, guztira 12. Horrekin, eta ondo azalduta, 10 bat. Estilo bakoitzeko bat azaltzen baduzue, eta gogoratu lauen artean egon bar direla pintura, eskultura eta arkitektura, 8 inguruan atera daiteke. Hortik bera, informazioa gero eta eskaxago izan, edo azalpenak erdipurdikoak izan, edo ez badira iristen arte estilo guztiak azaltzera, 8tik berako notak egongo lirateke. Bueno, bideo honetan azalduko dizuet artelan bat. Uste dut inork ez duela aukeratu, Cuzcoko katedrala. Bai ordea talderen batek katedral honen barruan dagoen pintura. Baina nik azalduko duena arkitektura izango da, katedrala bera. Barroko garaikoa da, naiz eta hasiera 16. mendean egon, ondoren egon diren aldaketekin, erreformekin eta berreraikitze prozesuekin barroko estilokoa dela esango genuke. Bueno, hau egiteko lehendabizi irakurtzen ari naizena entzungo duzu, eta diapositibak pasatzen joango naiz. Behin hori egin ondoren erakutsiko dizut nondik atera dudan informazioa. Beraz, hasiko naiz azaltzen. Kaixo, orain azalduko dudan artelana barroko garaiko Cuzcoko katedrala da. Katedral hau 1549an agindu zen eraikitzea, eta handik aurrera zenbait hamarkadatan arkitekto bat baina gehiago egon ziren eraikitzen. Garai honetan, aro modernoan, arkitektoen izenak ezagunak diraia da, ez da Erdi Aroan bezala, eta Cuzcoko katedrala Beramendi abizeneko gizon bat hasi zen, eraikitzen naiz eta 2 urtetara Joan Korreak hartu zuen agintea, eta handik mende erdi batera Miguel Gutierrez Sentziok. Beraz, katedral hau eraikitzen, hainbat hamarkada pasa zituzten. Bueno, katedral honen kokapena Cuzco da, Peruko hiri nagusitako bat, eta garai haietan, 16. mendean, Hispaniar imperioko parte zen. Konkretuki, Peruko errege orderriko hiriburua zen Cuzco. Gero Limara pasako da hiriburua. Bueno, Cuzcoko katedrala oinplano angelu zuzenekoa da, basilikal motakoa eta 3 nabe ditu. Epistolaren nabea, evangelioaren nabea eta erdiko nabea. Fatxadako 3 ateekin bat datozenak. Hemen ditugu fatxadako 3 ateak. 4 nerbio gangen banaketa definitzen duten 14 gurutze formako pilare ditu. Nerbio gangak, pilareak eta arkuak. Handienak sarrerako ganga eta gurutzadurakoa dira. 24 gangei, gangak bobedak dira, 24 gangei harrizko 21 arkuk eta zirkulu erdiko 32 arkuk osatutako oinarrizko egiturek eusten diete. Egitura horiek guztiak harri andesitazkoak dira. Ale fin kimikoko eta mineralogikoki dioritaren antzekoaren arroka volkanikoa. Bueno, irudi honetan ikusten da, batez ere arroka volkanikoz osatutako eraikina dela. Irudi honetan barruan dagoen pintura bat azaltzen da. 12 apostoluak, arkume jaten, ez da arkumea hor jaten ari direna, baizik eta akuri edo kuia.
Irudi honek sinkretismoa adierazten du. Hain zuzen ere, sinkretismoa bi kulturen arteko nahasketa da. Eta horretarako testuingurura joango gara. 1959tik aurrera aurkitzen garenez, Felipe Bigarrenak erregetza hartu berri dauka, beraz imperioko buru, enperadorea, bera izango dugu. Eta oso esanguratsua da Loiolako Ignazioren irudia. Honek sortuko baitu kontraerreforman, hau da, 16. mendean erreformari kontra egiteko katolikok sortu zuten mugimendua. Kontraerreforma honetan Jesusen lagundia edo jesuitak sortzen ditu eta beraien helburua izango da Amerikara joatea misioetara. Misio hauetan, sinkretismoa erabiliko dute paganoak edo beste kultura edo erlijiokoak diren pertsonak konbentzitzeko. Eta hemen ikusten den pertsona hau, Cuzcoko katedraleko momentu bat. Cuzcoko apezpikua da, Juan Solano. Irudi honetan ikusten da, bera katolikoa izan da, nola ezkontzen ari den bi inka. Ezkerrekoa badirudi Atahualparen iloba dela. Beraz, testu inguruan argi utzi beharra dago, politikoki Felipe Bigarrena enperadorea dela, eta Jesusen lagundiaren misioei esker, eta sinkretismoa erabiliz, pixkanaka inkak edo inken erlijioa alde batera uzten joango direla, eta Cuzcoko katedrala bezalako tenpluek etorkizunean katolizismoaren inposaketa finkatuko dutela ez bakarrik Cuzcon edo Perun, baizik eta Amerika osoan. Hau izan da grabazioa, igual gauza asko esan ditut, eta zuek esango duzu, guk ez daukagu hainbeste informazio. Baina, ikasi baduzue, idatzita daukazuenaz haratago, informazio hori gehitu dezakezue. Hau da, nik idatzita daukadana ez da esan dudan guztia. Izan ere, idatzita daukadana hau da. Ikusten duzen bezala, jarri dut izena, Cuzcoko katedrala, autorea 3 arkitekto, data, kokapena Cuzco, eta irakurri dudan gauza bakarra, hau izan da. Ezaugarri hauek, ez dakizkidalako buruz. Baina gero, testu inguruari buruz, nik ikasi dut, puzleak egiten, liburutik edo apuntetatik gauza batzuk ikasi ditut. Ez daukat ikasi dudan guztia esan beharrik, baina gutxi gora bera lotu behar da arte lan bakoitzarekin. Kasu honetan, Cuzcon nagoenez, zer hitz egin dezaket horri buruz, igual norbaiti okorritzen zaio kreoleak eta mestizioak aipatzea, hori ikasi duelako. Izan daiteke horri buruz ere hitz egin daiteke, testu inguru soziala da. Nik testu inguru erlijioso eta politikoari buruz hitz egin dut, baina testu inguru mota askori buruz hitz egin dezakezue. Testu inguruari buruz zer jarri ez badakizue, hemen ipini dizuet, amaieran, ikusten duzuen bezala, erromanikoko arte lanei buruz zer esan behar duzuen jakiteko, gogoratu Ikerrekin landu zenutena. Ikerrekin erdiaroari buruz luze ibili zineten, eta gauza asko ikasi zen dituzten. Orduan, erromanikoko artelan horiek, 11-12 mendean eraikitako edo egindako artelan horiek, garai horiekin lotu beharko dituzue. Gotikoarekin lotutako artelan horiei buruz zer hitz egin dezakezue, hirien susperraldiari buruz. Adibidez, nik hemen daukazuen jarri dizuedan PowerPoint honetan, azaltzen da, ze gertatzen ari zen nekazaritzarekin, merkataritzarekin, hirietako bizimodua, eta testu inguru politikoa askotan oso garrantzitsua izaten da. Hau da, testu inguru politikoa, ze gertatzen ari den erreginekin, nobleekin, gorteekin, eta errenazimentu eta barrokoko lan horietan aro modernoari buruz hitz egin behar duzue.
Ez dakit zein esan aro modernoari buruz. Bueno, PowerPoint honetan, hemen 6 esteka dituzue, etpuzlen ikasi duzuena da, azken finean, eta hemen sistema politikoko PowerPointen gauza asko daude esateko. Lotu, 1500, 1600, 1700, segun zein den urtea, hitz egin barko duzu errege erregina katolikoi buruz, edo Carlos, edo Felipe, edo ondorengoak. Eta erlijioari buruz, askotan artelanak erlijioarekin lotzen dira. Orduan, erlijioaren PowerPointean, baduzue, batez ere garrantzitsuena da, erreforma eta kontraerreforma. Barrokoko lan asko kontraerreformarekin lotzen dira. Bueno, hori izan da guztia, espero ez lagungarri izatea, eta lan politiak egitea. Oporren ondoren grabatu egin duzu, baina talderen batek aukera ikusten badu oporretan grabatzeko bere partea, primeran, vale? Bueno, agur.